Egunon, ostirala, apirilak 29. Gaurko egunez duela 30 urte, 1982ko apirilaren 29an, Los Angeles hirian arrazakeriaren aurkako istiluak hasi ziren. Rodney King izeneko taxi gidari beltz bat jipoitzeagatik epaitu zituzten 4 polizia absolbitu zituzten. Jipoia bideoan grabatuta zegoen eta eskandalua eragin zuen. Epaimahaiko ia kide guztiak zuriak ziren. Ordu gutxira milaka afroamerikar eta latinoamerikar kalera irten ziren, poliziaren arrazakeriaren aurka. Astebetez luzatu zen gatazkan Guardia Nazionala kalera atera zuen gobernuak eta 51 bat lagun hil zituen. Istiluen osteko astean poliziak 11.000 lagun atxilotu zituen.